egiteko prest gaude norabide horretan. Orain arteko ezintasunak eta mugak kultura demokratiko eta erabakitzeko gaitasun bihurtu nahi ditugu. Aro berri horretan, egun indarrean dagoen marko juridiko-politikoak ezartzen dizkigun mugak gainditu nahi ditugu. Burujabetzaren bidean tresnak behar ditugu, gure etorkizuna elkarrekin eraikitzeko. Eta egoera honen aurrean, erabakitzeko eskubidearen aldarriak inoizko babesik handiena izan behar dau. Epe luzerako bizikidetza bermatzeko, ezinbesteko baldintza baita gure etorkizuna hemen eta guk erabakitzea, Euskal Herrian eta Euskal Herritarrok. Etorkizun demokratiko, justo eta duina eraikitzeko bidean, ezinbesteko mugarria izango da ekainaren 10. Horregaitik, gaur Gernikan elkartu garan alkate eta utetziok, ekainaren 10-eko gizakatean parte hartzera dei egiten deutzuegu. Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidearen alde, etorkizuna dugulako irabazteko. Ekainaren 10-ean, guk ere, eskua emango diogu alkarriri, geure esku dagota. Eskerrik asko.